Domeka karnabalekua, enda martes de karnabal oin esateakona. Martesena. Biegunetan. Jantzisa topa, dauen izatarrenak eta haitxekin, zatarrenan eta dukenak. O, haitxakonen frakak eta jantzitsa eta horretxiek, harkonda azarren bat eta... Da, gero gerri etorri zan, da gerra den porran bastari, eta kukumorek eta jazten. Hor prohibitu hauen. Gerra ostetxuen, danok hori karnabalak dana prohibituta hon zegin. Urti askuen. Zau, numuten, zei, permisoik karnabalak egiteko. Ai, lehen nauko kostumbriak, bai, galdu inziren gero, gerra den porri ez, gero, hortxe. Ordelardero berreskuratu genuen. Marikruz bueltatu zen urte hortan, 1975. Ba hori, ba kontau zizkidan gauza batzuk, horreri buruz eta bueno, ba joan ginen beste bi hiru adinekoengana, ia zela zan eta egia zan jenteak orduan, oraindik ezagutzen zuen Ordelardero, naiz eta ja esan ospatzen edo, baina beraiek txikitan jente asko euen bera txikitan ospatutakoa. Orduan ezagutzen zuen, bueno, ba, eman genion horri hasiera 1975. Eta hori, ume guztiak etorri ziren, kaikua, siriaz eta behar den moduan, ba, beraien etxeetan ezagutzen zutelako lehenagotik hori. Aurdelar greago nien behi urtetea geben. Makella bateaz. Xorixu esartu. Bai, da. Xorixu esartu, hor zagarren batean. Urde esatetxon bat esartu. Bai, da. Ba, kuadrilatxugak forbeta ziren, enda etxek etxe, santagera moruen, igual antzera. Bat kantau, enda batu. Demute honien, ba, zirixin zartzezan, holoztia, urde isa, txorixua, ero gehana. Da, haidea, beste leku batea gero. Leku batuetan zaharren bat egurtzatzen da bertien hori urdei eta txoizu eta matek eta. Piku batzuk, naranja bat, txoizu bat, txoizu erdin bat, zeu zen. Piku bat beba izartzen ziren. Ah, baitxea, piku melauak, Piku melauak, hola ziren izan zartzen eta beti behin. Gaur egun gombiak. Jaten, hemendik urten orduko ja jaten daude, bai, bueno, gaur egungoak eta lengoak, baina txorizua dauen moduan, urdaia dauen moduan, bueno, hori platerrera atatzen badotzazu, inork ez dago jango, baina ziritik, bueno, ez da gauza bat, bai. Urretxen zera, azalak entzetzien, puntatxua zorroztu. Puntatxua, bai, da, kurioso, makilia, kurioso itxio. Makilia, ja. Esperparautatxot, eh? Bagila, norbera topo pozik, hori topeta bateko, da, kutsilua amai harrapaut daide. Da, topo zuri-zuri hile preparau, da, zirixe hile. Kaikuaz, guri orduan, bueno, ba, kaikua izango zen, ziurrezko, ba, kaletik ibiltzen zuten beroki bat, ez? Orduan, kaikuaz, ba, sasoia izango zen, ba, suposatzen da, batxerriak ilondoren eta, ba, negu... Oin, otore jazten die, hori, oin, errein hieletxe jantzia. Baserritar jantziaz, ertetzen dira gaur egun. Eskoitzan, neska, kilekotezien, goiko partera, eta neska kotezien, beko kale aldera. Eskola bia zen, eta... Ja, kaltetako eta junta dutxe egiten neska mutilak.
Urdelar dero urdaixa janda, bazkaixa gero, orgoixan itxurri bat, haren gainean txori bat, ura pil-pil erori da. Etxeko Andre Zabala, etxe honeko Alaba. Hemen neuen beste andereño bat, Isabel. Eta bera gogoratzen zen bere txikitako ba hori kukumarroekin eta hor ja ba udaletxera joaten ginen ba kultur bileratxoak edo egiten egun hauek antolatzeko eta da hortik berreskuratu ziren. Berak asmatu eiauen abestitxo bat kukumarroentzat. Kukumarro mozolo, karnabaletan zoro, korrika dator, eskobarekin ipurdiak astintzera, guazen korrika gordetzera edo lako bat zen. Da bueno, ba, hasi ziren urte baten, ba, atera ziren kukumarroak eta ba, guk abestitxo hori ikasi genuen gelan eta hola eta... Kukumarroa, zela esango zuenik, gaizki gantzitxea eta ez da izan ezautu behin, eure barrokuak, ez da izan. Txekina ez jantzitxea da izanak, ez zeugetako eta... Ahi, de zein zuen hori itxan, nola abitxe zen. Sako sartuta, sako burtebera sartu, sako buru sartzeu da bai. Bai, hemen dit, buru sartu, eta gero hemen dit, atara eskuak, detorte zan, badator, badator. Kukumarru bat ez da, beste txegina eta karrara nahi dita. Beste lan palamota dut ziren, horrek eta txeginari. Ez que ez jarretxo txeguen, on kabezu duek ibiltzen die ba, umiekin. Sí. Ba, hola zen ibiltzen ziren. Orduen holako on globuek ibiltzen die, baina orduen txarrexen putxiki ezateak ona arekin zikatuta egon bitxe egon da. Hain inflau, enda arekin, egurre emote egon. Ah, puxikia bai. Puxikia inflau. Bai. Eta asikatu da. Asikatu da. Minitxe hauen, eh? Asikatu. Bai, ja. Eta ero karnaoletan, makiltxo baten puntan ipini, dareaz, on globu edaz. Bai, on globu. Baina lehena globoik ez egon. Ez, baina haike, hain minitxe hauen, eh? Puxikia ez, bai. Beste daban unor zipititik takata, ala, haidea, korrer. Atartera, orduan atik zabalik gote ziren da, erozein etetara, haide. Bai, gordeta zen, omen bebauen plazan. Kiosko eta eskola eta behar arruen da sartutean dizen. Baina, hemen hauen, kurtza bat, hemen zen monjien... Elixera. Komentua. Komentua zen. Da horra buen ate handi bat, hauen kurtze bat. Bai. Da horre zilekien pasau kukumarrok eta ba, horre xo bat egin. Horre xo eta karra da. Horri ez albote ingo zen. Errespeta bitxe zeuen. Elizpegi, bai, respetatu zen.